Kaixo lagunok, gaur Hansel eta Gretelin antzerkia egingo dugu, espero gustatzea. Kaixo, ni Nora naiz eta antzerki honetan Gretel izango naiz. Kaixo, ni Martina naiz eta antzerki honetan Hansel izango naiz. Kaixo, ni Hugo naiz eta antzerki honetan Zorgile izango naiz. Kaixo, ni Danes naiz eta antzerki honetan Eta izango naiz. Behin batean baso batean bi anai-arrebak bizi ziren. Hansel eta Gretel deitzen ziren. Eta oso pobreak ziren. Aita, joan gaiteke basora. Bai, hartu txapetak eta poliki joan. Gretel euria ari du. Begira, etxe bat, etxe handia. Guazen. Tok, tok. Nora. Hansel eta Gretel gara ireki atea mesedez. Kainoan sartu nau. Gretel palmas daukat. Guazen. Eta labazan erroazan, zorra nabila kalabazan, eta dela nabila ekizatzako azulasan.